Jaun-andreok, egunon eta ongi etorri guztioi, Euskadiko inklusiorako laugarren jardunaldira. Zuekin guztiekin Berdini dantza taldea.
Berdini dantza. Grupo de danza. Berdini dantza taldea. Gaitasunak adierazi dira hemen pertsona guztiena. Txalogarria da benetan. Lehenik eskerrik asko. Gaur ona etortzegatik. Laugarren jardunaldi honetara programa bete-betea daukagu, egun osoko programa, eta espero dezagun guztientzat aberasgarria izatea. Ongi etorria eman nahi dizuegu inklusioari buruzko laugarren jardunaldi honetara. Eusko Jaurlaritzaren eta Lan Enplegu Sailak antolatu du, eta hausnarketatik sortutako eta ekintzatik sortutako jardunaldia dira. Atzera begiratzen baldin badugu, aurreko 3 jardunaldietan isla izan zuten gero politika publiko ezberdinetan. Horiek sortu ziren eta aberastu egin ziren horrelako jardunaldien ondorioetatik. Horten, pertsona guztien inklusioa hitz egingo dugu, politika publikoez, araudiez, pertsona guztien eskubideak babesteko. Beste ikuspegi bat emango diogu gai honi, berrikuntza kontuan hartuko dugu, politika publikoetan, eta ebaluazio kontuan izango dugu. Autoebaluazioa ezinbestekoa da hobekuntza prozesuetan eta gobernantza berrian, gobernatzeko eta administratzeko modu berri horretan. Hor, behar demokratiko bat baitago, baliabideak berrezela kudeatzeko, eta disfuntzioak eta hobekuntza arloak identifikatu behar direlako. Gaur hortan zentratuko gara. Politika publikoen ebaluazioan, enpleguaren arloan eta inklusioaren arloan. Laugarren jardunaldi hauek gainera bat egiten dute bezaldiren abian jartzearekin. Organo berria da politika publikoak ebalatuko dituenak. Eta iruditu zaigu foro egokia zela bestelako esperientziak ezagutzeko, baita metodologiak ere, instituzionalizazioarentzako tresnak eta bar, eta bar. Izan ere, aurreko jardunaldietan, zenbait politika, inklusiorako politika izan genituen mintzagai, kasu honetan, agente guztien, eragile guztien ahotsak entzun nahi ditugu zuen esperantzei eta zuen beharrei erantzuteko. Bestalde, aukera izango dugu bestelako esperientzien berri jasotzeko. Beste lurraldeetan, beste herrialdeetan gertatzen direnak. Bertan ere, azterketa prozesu honi ekin diotelako. Eta jakingo dugu baita ere, ezagutuko dugu baita ere, arlo pribatuak ze ikuspegi daukan. Irekiera ekitaldiarekin abiatuko gara, Bilboko udalaren ordezkaria. Juan Ibarretxe jauna etorriko zaigu, zurea da hitza. Igo mesedez, estena tokira. Enplugu diputatua, gizarte kohesiokoa, turismo merkataritza eta konsumoko sailburua, agintariak, laguna, kanpotik etorri zaretenok, ongi etorri guztioi. Egunon guztioi eta ongi etorri Euskadiko inklusiorako laugarren jardunaldi honetara. Estimatzen dizuet jardunaldi hau hemen Bilbon egitea. Ezagunak gara ekitaldi handiak antolatzen dituelako, eta jardunaldi hau ere ekitaldi handi bada. Ikusaraziko digulako hiri hau nola dagoen konprometituta gehien behar duten pertsona hoiekin. Bilboko balioen gutunarekin bat eginda antolatu dugu gizarte justizia, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna,
inklusioa, elkartasuna, koerantzunkidetasuna, horiek denak dira balioak Bilbo inklusibo bat sortzeko. Gaurko jardunaldi honetan inklusio politiken ebaluaziorako instituzionalizazioa landuko du. Pertsonekin hobeto jarduteko egoera aldakorrenetan ere. Gainera, parte hartzen duten eragilekin batera egingo dugu hori, baina aliatu nagusiak ere baditugu administrazio publikok, hirugarren sektoreko erakundeak eta entitateak. Haien laguntzari esker aurrera egin baitugu inklusioaren arloan. Gaur alkatea ezin da hemen egon, rekuperazio prozesu batean dago, ebakuntza baten ondoren, zenbaitetan ezin izaten dio agendari aurre egin, baina Fernando Fantobari agur berezia egiteko eskatu zidan, eta nik ere bat egiten dute agur berezi horrekin. Fernando gehienok ezagutu dugu, denok aukera izan dugu, berarekin lan egiteko. Zorionak Fernando, onena opa dizugu lan berri honetan. Erronka bati aurre egin behar dugu, etengabean inklusioa sustatu behar baldin badugu, behar baitugu arlo guztietatik. Erantzun berritzaileak eman behar ditugu, eraginkorrak izango direnak, egokituak, eragile guztiekin batera gizarte gero eta inklusiboagoak sortzeko. Baumanen arabera gaurko mundua ieskorra da nolabait edo fluidua da. Ziurgabetasunekoa, etengabeko aldaketak daudelako, eta ziur nago, Xabier Ayerdi hementxe ikusi dut, hemengo askok ezaguna duguna, seguru nago Xabier ea mantenduko ote genuken teoria hori, ez? Eta erantzuna ziur nago izango izatekela, ziurgabetasun egoera honetan, hau indartu egin beharko genukeela. Una teoria de la democracia compleja lanean inereritik honako hau esaten du. Gure sistema politikoak ez dira gai izaten ari munduaren konplexutasuna. Eta ezinean dabiltza simplifikazio bila bilatu diren hoien aurrean. Horrekin ados gaude, inereritik esandako horrekin ados gaude, erabakiak hartu behar ditugunok. Hartzen dugun edozein erabaki, besteak beste gizarte politiketan, aldekoak izaten ditu baita kontrakoak ere, konsensua oso zaila da, adostasuna zaila da, baina erabakiak hartzen jarraitu behar dugu, adostasunetara iritsi behar dugu, ezin bestean egunero bilatu behar ditugu adostasun horiek. Erabakiak hartzen jarraitu behar dugu, gizarte inklusibo batera heltzeko, non pertsona guztiek aukerak izango dituzten beraien bizitza proiektua garatzeko. Aniztasun inguru batean, gero eta aniztasun gehiagoren erdian, eta zailtasunak aurkituko dituzten gune batean, kontrako interesak aurkituko dituzten lekuan. Bilbon kezkatuta gaude inklusioaren inguruan, eta politika ezberdinak garatzen ditugu, jarduera ekonomikoa sustatzen dugu, errespetuz integratzen ditugu, batzuk eta besteak, bizitzaren ikuspegi ezberdinak dituzten hoien artean. Eta gainera, mugikortasuna eta irisgarritasun unibertsala sustatzen ditugu. Bilbao inklusibo baten nahi dugu, eta 102,5 milioi euro mugitzen ditugu. Dakizuenez, pertsonak lehentasunezkoak dira udalarentzat, Bilboko udalarentzat. Pertsonaren duintasuna ezinbestekoa eta oinarrizkoa da guretzat, eta hori bermatu nahi dugu. Ez dugu nahi 21. mendeko Bilbon inor atzera geratzea, eta horregatik apustu tinko bat egin dugu inklusioaren alde. Eta apustu horrek bere isla dauka sail ezberdinetan.
soilik gizarte sozialetan. Eta jardunaldi honek lagunduko digu diagnosi bat egiten, hausnarketa bat egiten, ikasketa bat egiten, inklusio politikei begira, arreta hobea eskaintzea aldera. Eta zerbitzu publiko eraginkor bat eskaintzen lagunduko digu, azkenean bizikalitate hobea eskaintzeko gure herritarrei. Ebaluatzea garrantzitsua da arlo guztietan, argi dago, ezta? Baina hori ez da beti modurik egokienean egiten. Ez da administrazio publikoetatik ere adibideak dauzkagu, Alfonsok esan digu, ez da bigarren komunitatea izango gara horrelako ebaluazio organo bat izango duena Kataluniarekin batera, eta horri erreparatuko diegu esperientziak ezagutzeko. Agenda bat eraiki beharko dugu, politikak sortzeko, eta horri esker hobeto ezagutuko ditugu, eta balio eskainiko diogu inklusioan egiten ari den lanari, eta ze baliabide dauden horretarako. Kalitate adierazleak izan beharko ditugu ikusteko zer funtzionatuko duen hobeto testu inguru bakoitzean. Eta evidentzietan oinarritutako erabakiak hartuko ditugu eta behar bezala planifikatuko dugu. Eta inklusio arloan, eta beti ere ikerketa eta berrikuntza sustatuz partekatu herritarrekin informazio garden eta argia zertarako gizarte gero eta inklusiboagoak eraikitzeko. Amaitzeko eskerrak berriz ere egindako gonbidapenagatik eta denoi opa dizuet egun zoragarria igaro dezazuela. Ziur nago eztabaidak eta esku hartzeak oso emankorrak izango direla eta ekarriko dutela inklusio politikak hobetzea. Bukatu egingo dut. Aurrera jarraituko dugu elkartzen gaituen politika horretan. Hau da, eraiki nahi dugu gizarte inklusibo bat. Berdinzareagoa eta solidariagoa. Hau da, Euskadi eta Bilbo bat denontzat, hobea denontzat, non inor ez dadin atzean geratu. Herrialde eta hiri bat, aukerez josiak eta bizi proiektuz josia. Eskerrik asko jauna. Jarraian, Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean, Teresa La Espada, enplegua, gizarte kohesioa eta berdintasuna sustatzeko saileko foru diputatuak hartuko du hitza. Mesedez, zurea da hitza, La Espada Andrea. Esker. Zinegotxia, sailburua, jaunardeok, egunon guztioi. Bueno, primero por esta voz, perdón, porque... Lehendabizi barkatu, ez daukat bat ere ondo, marranta txiki bat daukat, Euskadin gaude, udaberria horrelakoa da, txarra egiten du, ona egiten du, eta beraz sandalia jazten ditugu, eta gaixotu egiten gara. Horrelako xea da Euskadi, ea denbora eguraldia hobetzen den, eta ea udara sartzen zaigun behingoz. Lehenik eta behin eskerrak lan eta enplegu sailari. Jardunaldi hauek uste dut ezinbestekoak direla guretzat, sektorearentzat ezinbestekoak dira. Inklusio soziala hitz egitea Euskadin beharrezkoa da. Bigarrenez, eskerrik asko hemen egoteko aukera emateagatik, hitz bat parteak atzeagatik zuekin, eta inaugurazioetan parte hartzeagatik Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean gaur bezalako jardunaldian ikusten da aliantza bat dagoela erakundeen artean eta organizazioen artean aukera berdintasuna sustatzeko eta bermatzeko. Horrelako dantza talde bat izatea hemen gure aurrean da inklusioaren adibide onenetako bat. Eskerrik asko horregatik bisibilizatzea eta normaltasunez ekartzea, uste dut noiz bat ere nik ere deituko ditu dela. Gure gizartea aberatsa eta aurreratua da eta kanpoan uzten dugun pertsona bakoitza denon kezka da. Eta eragina du gizarte osoan. Goratu beharra dugu eta gora ezagun noizean behin ere esaldi hau noiz bete esango genukeela. Hau da, gizakien alderdi guztiak nereak dira. Eta bere indarraldia mantentzen duena oraindik ere. Pandemia bizi izan dugun mundu mailan, itxi egin gaituzte etxean batzuetan ahaztu egin zaigu. Eta ez gara gogoratzen zer eragin izan zuen pertsona zaurgarrienetan. Eta azkenean nik egin nituen sekula pentsatuko ez nituzkeen gauzak.
Orain Ukrainan gerra ikaragarri bat dugu eta hitzak bukatzen zaizkit Gazaz hitz egiteko orduan bukatu egiten zaizkit hitzak han gertatzen ari den ikaragarrikeria ikusita. Aldaketa historiko baten aurrean gaude, ingurumen mailan, ekologia mailan, digitalizazioarekin, adimen artifizialaren kasuan ere bai, eta bete ere Europako zahartze mailarekin, ez mundu osoan, baina bai Europan eta bai Ipar Amerikan, eta baita ere migrazioaren errealitatearekin. Irratian, eztabaida bat entzuten etorri naiz eta horri buruz ari ziren migrazioa zein zuzen ere. Boterearen oreka geopolitikoa aldatzen ari dira munduan eta horri buruz ere hitz egin behar da. Europa eta Estatu Batuak ikusten ari dira bere hegemonia suntsitzen ari dela eta Errusiaz eta Txinaz eta Indiaz ere hizketan hasi gara jadanik. Seguruenez herrialde horietan gauza asko esango dituzte etorkizunean. Okerrena da berriz ere galdu egingo dutela beti galdu izan dutenak eta horixe da gauzarik okerrena ahaztu egiten zaigu. Mundu mailako panorama horretan berriz ere galtzen dutenak izaten dira egoera okerrenean daudenak. Pertsona zaugarrienak, baliabide gutxiago dutenak, sare gutxiago dutenak eta jaiotzaren loteria okerragoa izan dutenak, behar bada jaio izan direlako Europa beratsa ez den beste leku batean eta tokatu egin zaizkienak familiak edo lekuak zailtasunez betetako bizia ekartzen dienak. Hau da, sehaskan zailtasunekin hasten zeranean akabo. Hau da, ziurgabetasunez betetako mundu bat sortzen ari da eta arrakala berriak eta desberdintasun berriak eta botere publikoei kontziente izatea dagokigu ikusteko non ari diren sortzen sistemaren hutsuneak. Hor, demokrazia jan egiten baitute. Populismoak eta totalismoa erabiltzen baitute zirriketatuetatik sartzeko sekula ez genuen esperoko horixe gertatzea. Beraz, gure lana garatu behar dugu oso lur desorekatuan. Batzuetan ez dugu herritarren elkartasunik ez baitute ulertzen ondo zer ari garen egiten. Batzuetan borroka gertatzen da sekula gertatu beharko ez dukeen lekuetan. Honek zailtasunak ere egiten ditu hausturak, arrakalak eta zailtasunak organizazio sozialean. Erronka hortxe dago eta hasieratik egin behar diogu aurre. Hau da, inorez dadila gelditu kohesio sozialetik kanpo. Baina sufrimenduak dirau. Politikak ausartakak behar ditugu. Politikak ezagutzaduna. Pertsonez ari garelako eta duintasunaz ari garelako. Vamos a afrontarlo. Egin diezaiogun aurre politika zentzudunekin, ausartekin, diagnostiko egokiak eginez eta irizpide egokiekin, pertsonez ari bai garelako. Ari gara pertsonei laguntzeaz, ze horixe da maigainean jarri behar duguna. Hau da, guk ditugun tresna guztiak erabili behar ditugu pertsonei laguntzeko. Ezagutza akademikoa eta langile teknikoen eskarmentu osoa, gizarteratzean egiten dutenak, zailtasunak dituztenei laguntzen dietenak, hoie eta zarduratu behar dugu. Hau da, erabiltzaileez. Hori guztia ahaztu gabe printzipio batzuk badaudela. Aldarrikatu egiten ditut printzipioak eta balioak, hau da giza eskubideen Europa honetan, berbada kilikulo dauden une honetan. Gizarte inklusiboaren alde egin behar dugu. Hau da, ezin dugu inor atzean utzi sistemak utzi egiten duelako. Eta horretarako erabili behar ditugu eskura ditugun tresna guztiak eta iruditzen zait funtsezkoa dela gaurko jardunaldia oinarritzea politika publikoen ebaluazioan. Eta ebaluazio guztien digu aztertzen, kontrastea egiten eta modu etengabean egiten da eta horrela orokortu egiten dira politikak eta interbentzioak. Ebaluatu behar da hobetzeko politika publikoak eraldatzeko, sendotzeko eta errealitatera egokitzeko. Horixe izan da urte hauetako jardun politikoaren oinarria. Maksimizatu egiten bai da haien inpaktua. Eta inbertitzen dugun euro bakoitzaren arabera lortzen dugu egiten duguna ondo egitea. Ebaluatzeak pertsonen bizimodua hobetu egiten du. Horregatik nire lanean aplikatu egin dut hainbat alditan. Pilotajeak aplikatu ditu, diagnostikoak eta ebaluazioak ere bai. Eta uste dut funtsezkoa dela ebaluazio prozesuak egiteko komunitate akademikoarekin batera. Baina gainera
esango dut ere, egunetik egunera bazterkeria sozialean dauden pertsonekin lan egiten dutenekin batera, hau da. Ekitaldi honetan, zorionak eman nahi dizkiot Eusko Jaurlaritzari ebaluazio organoa martxan jarri duelako. Fernando, zu berme eta erreferente handia zara bat egiten dut Bilboko udalak emandako zorionekin. Baina Espainiako gobernuari ere zoriondu nahi dut kongresura eraman zuen lege proiektua duela 2 urte ebaluazioa instituzionalizatzeko estatuko administrazio orokorrean aplika dezagun hor da. Aplika dezagun lege hori 2022ko amaieran ezarri zen. Horrela erantzuna ematen diegu, hainbat arlotatik egiten dizkiguten eskakizunei politiken ebaluazioa instituzionalizatzeko. Horrek egitura eskatzen du eragileak, marko teorikoa eskatzen du metodologikoa eta baita ere sistematika bat indarrean izatea balioak eta helburuak eta lan talde iraunkorra kompetenteak ebaluazioa egin ahal izateko. Gainera, administrazio publikoarentzat eta baita ere kargo publikoak ditugunontzat, badakokigu hutsegiteak onartzea. Batzuetan politiken norabide aldatu egin behar dugula. Hain zuzen ere, une honetan, ematen du politikak ezin duela hutsegin, barka ezina dela zuek badakizue. Administrazio publikotik akats bat egiten denean, ematen du oposizioa hortxe dagola zure zai, ez dakit barka ezina balitz bezala. Eta hori ere gertatzen da eta esan beharra dago. Eta batzuetan ez gara oso zintzoak egiten ditugun ebaluazioekin. Izan gaitezen ausartanik onartu nahi dut egitate hau. Beraz, laburtzeko zientzia eraman behar dugu politikara. Eta horrek demokraziarekin lotuko gaitu berriro. Eta herritargo batekin ulertu behar duena politiketatik batzuetan desbideratu egin behar dugula eta gauzak aldatu. Arratsaldeko mahai inguruan parte hartuko du inklusio sozialeko ordezkaria Daniel Sekok, urtea daramagu berarekin lanean, eta bera kontatuko du zer aldaketak egin ditugun Bizkaiko Foru Aldundiko inklusio sozialeko arloan. Eta ez egingo digu ebaluazio politikez, berrikuntzaz, dirustoren bat ere izan du egindako lanaren ondorioz, baina lortu dugu inklusio sozialereko zuzendaritzan egokitzea ahalik eta egokien beharra duten pertsona horietara. Eta prozesu eraldatzaile guztiak izan behar ditu diagnostiko egokiak eta benetakoak. Eta egin behar dugu alderaketak eginez beste leku batzuekin, beste ingurune batzuekin, baina marko, trinko, filosofiko eta etiko bat erabiliz. Bermatu alizateko egiten duguna zuzena dela, bukatuko dut. Benetan pozgarria da ikustea erakundeen arteko sintonia ze maila egokian dagoen. Eta uste dut denok egiten dugula apustu honen alde, gure esku hartzeak hobetu nahi dugu pertsonei begira. Eta pertsonekin esku hartu nahi bat dugu. Jarretuko dugu aurrera gure lanean, saiatuko gara politika egokienak egiten pertsonentzat, eta egin dezagun zientzia erabiliz politikan, eta ebaluatuz eta ebaluatuz. Mila esker zuri, La Espada Andreari. Y en nombre del Gobierno vasco por... Eusko Jaurlaritzaren izenean amaitzeko, enplegu eta lan sailburu sailaren izenean, hementxe dugu Javier Hurtado Domínguez, kontseilaria. Egunon, muy buenos días. Egunon, ongi etorri guztiok, inklusiorako laugarren jardunaldira. Niretzat atsegin handia da inauguratzea eta lehen aldiz gainera. Ebak esan duenez, legali berri honetan. Eta turismo, konsumo eta merkataritza sailburu izatez gainera, enplegu eta lan sailaz ere arduratzen naiz. Eta esango dut jardunaldi hauek benetan adibide zoragarria direla ikusteko enplegu politika publikoak nola garatu diren azken lan urteetan. Lehen jardunaldia oinarritu egintzen diru-sarreren bermen eta ondorioak izan ziren funtsezkoan ondoren diru-sarreren legea egiteko. Bigarren jardunaldiak aurre egin zion
inklusio politikaren plangintzarekin eta 5. inklusio plana egiteko. Eta 3. oinarritu egin zen lurralde arloan eta inklusio politiken pertsonalizazioa. Gauzatu egiten direla prebentzio eta lanbideren prebentzio eta interbentzio planean. Beraz, esan dezakegu inklusiorako jardunaldiak funtsezkoak izan direla legeak egin ahal izateko. Eta aurten ere funtsezko gai bat dugu. Politika publikoen ebaluazioa. Politika publikoak ebaluatzea eta hain zuzen ere enplegu politikak lehen urratsa da identifikalizateko proposamen eta alternatiba berriak hobetu egingo dutenak beren eraginkortasuna eta optimizatu egingo dituztenak gure baliabideak, denon baliabideak, eta horretarako beharrezkoa da datuak izatea, adierazleak bai, langabezia datua, pobrezia datuak eta abar. Badakigu beti harago joan behar dela eta sakondu egin behar dela ebaluazioan egiazko irudi bat eman diezagun jakiteko politikek zer eragina duten pertsonen bizitzetan. Horregatik, inklusiorako 4. jardunaldian ebaluazioa izango da funtsezko gaia eta boza emango diogu gaur egun administrazioetan eta ebaluazio institututan lan egiten duzuen guztia eta baita ere arlo akademikoko ordezkariei. Duela hilabete batzuetatik badugu ebaluazio organo bat gure enplegu eta inklusio politikak ebaluatzeko. Organo honek erantzukizun bikoitza du. Zeharkako politikak aztertzea, inklusio politikak eta baita ere sektorekako enplegu politikak. Fernando, lan nekeza izango duzu egia esan organoetan gaur bere izena Besalbi deitzen den organoa. Eta horrekin batera Eusko Jaurlaritza konpromisua egiten du aurrera egingo duela inklusiorako bidean. Aurrera egin dugu asko bide honetan bereziki. Indartu nahi dugulako segurtasun sarea behar duten pertsona horientzat guztientzat. Inklusio palanka bat izango da eskubide guztiekin eta aukera guztiekin. Ez dezagun ahaztu legegintzaldi hau pandemia baten erdian sortu zela. Langabezia maila altua zen, ziurgabetasuna handia zen, tartean ostalaritzaren arloan eta horre erte bezalako tresnekin lagundu genuen enpresak babesteko eta batez ere enplegua babesteko. Egoera hartan, enplegu sailean eraldaketarako lan bati ekin genion, inklusiorako diru-sarreren bermea, zerbitzu sistema zentralizatu bat ere abian jarri genuen, baina hortik pertsonetara pasatu ginean, pertsonak indargunean kokatzera, zerbitzu publikoa lanbide garatzen ari gara eta enpleguaren lehen legea ere onetsi genuen, beti ere eraginkortasunaren ildoan lan egite aldera. Diru-sarrera bermatzeko legea, lanbideren eraldaketa, hori guztia prozesu oso baten osagaiak dira, elementuak dira. Idoia Mendiak esan zuen, aurreko jardunaldi batean, eta nik horiek nahi dut, ezberdinkeria ez da suerte txarretik sortzen, baizik eta aukera ezberdinak izatetik bizitzan zehar. Eta horregatik aukera izan ez dituzten hoiei lagundu behar diegu. Eta batzuek hori karitatearen bidez egiten dute, zailtasunetan laguntzen diete, baina badakiguri ez dela nahikoa, ze ezberdinkeriaren oinarria hor dago, oraindik ere. Horregatik beste batzuk uste dute, elkartasuna dela gakoa, elkar laguntzea dela gakoa, baina lortu nahi baldin badugu aukera berdintasuna errealitate bat izatea, administrazio guztiok egin behar duguna da sinetsita lan egitea justizia sozialaren bidetik. Gizartea eraldatu nahi dugu baliabideak modu egokian banatzeko, horretan dihardugu eta horretan jarraituko dugu lanean. Parte hartzea eta elkarlana, lankidetza ezinbestekoak dira bide horretan, baita eragile sozialena ere. Eta konpromiso tinko bat behar da politika publikoen aldetik. Horiek ebaluatzea dagokigu, hobera egiteko, aurrera egiteko.
ahalduntzea, lankidetza, horiek dira gaur azpimarratu nahi ditugun gakoak. Erabiltzen ditugun programa direnak direla ere inklusio soziala eta laborala bermatu nahi dugu eta erabiltzaileengan arreta jarri behar dugu horretarako. Legegintzaldian zehar horrela egin dugu, ahotsa eman diogu zuzenean Lanbideren bidetik edo bidez. Lanbide berri bat da, hain zuzen ere, haiengana jotzen duten hoiei ahotsa ematen dietena. Amaitzeko, esan dezakegu, inklusiorako laugarren jardunaldi honetan, helburuak bete ditugula. Inoiz baino jende gehiago ari da lanean, gero eta eskubide gehiagorekin, segurtasun sarea sendoagoa da, baino ez gaude horrekin konforme aurrera egiten jarraitu nahi dugu. Zertarako Euskadi plural eta anitza bultzatzen jarraitzeko, non justizia soziala, ezinbesteko izango baiten, denok elkarrekin aurrera jarraitu ahal izateko. Gracias, consejero. Si no le importa, esto va a ser casi una... Jolas bazaizue, ikusten ari naiz, Idoia Mendia hemen dagoela, bera jarri zituen abian jardunaldi hauek, besaldi, organoa bera, eta ez dakit mikrofono bat hor dagoenez, zerbait esan baduzue, badakizue orain Europako Parlamentuan ordezkari izango dela, ez dakit nahi baldin baduzu, zerbait labur-labur esan, zuria da hitza. Bai, utziko dizute, konfiantza daukagu eta... Bai, azkeneko 4 urteetan hemen izan zara, jardunaldiotan hemen izan zara. Hasteko eskerrak, zuei denoi, partekatu duzuen lan hori guztia. 4 urteotan egindako lana. Hurtado sailburuak esan duen bezala, pandemian abiatu ginen, horre presazko lanak izan ziren nagusi, baina gogoan baldin baduzuen lehenik esan nuen gauza bat zen, elkarrizketaren bidez egin nahi nuela eta berrikuntzaren bidez egin nahi nuela lan hori. Horri esker eraldaketa nagusi ekiteko modua aurkitu dugu, batez ere inklusioaren arloan. Hortik etorri da, diru sarrera bermatzeko legea edo enplegu lege berria. Hemen ordezkatuta dauden erakundeen lankidetza azpimarratu nahi dut, gehien bat udala, foru aldundia eta gainerakoak. Lan metodoari dagokionez zeharkotasuna izan da nagusi gure lanean. Gaur egun dana lotuta dago eta jendeari arreta holistiko bat eskaini behar zaio. Azkenik, esan nahi nuke, ez dela beldurrik izan behar, Teresa Laspadak esan duen bezala, gure burua ebaluatzeko, aztertzeko, politika publikoak ebaluatzea ezinbestekoa da. Ze horrela lortuko dugu ziur sentitzea bide onean ari garela. Horregatik sortu dugu ebaluaziorako organoa. Fernando, ezin dut imaginatu zu baino egokioagoa izango den norbait. Hemen zabeten guztiok ezagutzen duzue, Fernando, zure gaitasuna politika publikoak ebaluatzeko orduan, eta bat. Hirugarren sektorari eskerrona, nire eskerrona adierazin nahi diot, eta lanbideko langilei ere bai. Ze zuzendaritzan konfiantza izan dute, eta gaur egun lanbide enplegu zerbitzu publiko bata Espainia osotik miretzia dena gauzak egiteko moduagatik, sail guztiak, arlo guztiak enplikatzea lortu baitu. Parte hartze hau edo hitzartze hau isteko, esan edizuet, ni enoala inora, apunteak nirekin eramango ditu dela, azken urteotakoak, ze uste dute zutabe soziala Europan egiteko dagoen lan bat dela, eta Euskadi hor lehen postuan dagoela, laboratorio moduan eraman dezakegula gure eskarmentua, eta gero Euskaditik fokua zabaldu eta Europa osora eraman dezakegula lan hori.
eta erronka horiei nola erantzuten diogun, bueno, hortik etorriko da Europaren arrakasta baita ere arlo sozialean. Eskerrik asko.